Basten behin Berlinen bizi zen familia bat hauts bizera etxez aldatu zela. Ez etxe ondatik mugituko. Bruno, badakizu nire lana oso garrantzitsua dela familiarentzat. Baina aita, hemen lagun asko ditut. Azkenean, aitak Brunori konbentzitu zion hauts bizera joateko. Brunok pretil ikusi zen leiotik begira. Eta harengana hurbildu zen. Eta fabrika moduko bat ikusi zuten. Egunak pasata, Bruno esperatzera joan zen, eta mutiko batekin aurkitzu zen. Kaixo, ni Bruno naiz, eta 9 urte ditut. Kaixo, ni Samuel naiz, eta 9 urte ditut ere. Ni hango etxean bizi naiz. Ni Baionen atzean bizi naiz, eta orain dela asko ez detela nire aita ikusten, eta aurkitu nahi dut. Ni presnago laguntzeko. Aurkituko dugu! Handik aurrera, Bruno egunera joan zen Samuel bisitatzera, eta plan bat egin zuten Samuelen aita aurkitzeko.